Sonoridade polit bat. Hasieran Ainhoa eta Ainhoa ziren, gura lehengo proiektu bat berreskuratu dugulako, eta lehengo proiektu hori Ainhoa eta Ainhoa zeukan izena. Eta gero hasi ginenean beraien izen aukerasko izenak pentsatzen, bat Tamara bestea Mara, eta berehala irten zitzaigun hitz joko hori, Tamara. Hasieran entzuten duzunean ez dakizula oso ondo, ez? Ta Mara den, baina sonoridade polita duela pentsatu genuen eta horregatik. Guk aspaldi landu genuen proiektu bat Ainhoa Etxebarria eta Ainhoa Artetxerekin primeranerako, baina reality kutsua zeukan, esan fikzioa, baina bai izan bi aktore gazteren arteko harremanean oinarritutako proposamen bat. Orduan, talentu berriak, formatu txikiak deialdia atera zenean, pentsatu genuen, guazen berreskuratzera proiektu hau eta guazen fikziora ehuneko fikzio bihurtu eta orduko Ainhoa eta Ainhoa, Tamaran bukatu du, baina ez da zerotik hasitako proiektu bat. Egia da, orduko proiektuak ez zeukala zerikusi handirik fikzioan kontatzen direnen gauzekin, baina bai bazituen olan oinarri bezala bi aktore gazteren arteko harreman goraberatsuak. Nik uste dut casting areto batean egondan pertsona bat, bai castingera doana edo castinga egiten ari dena, badakiela, baduela olako adrenalina puntu, erdi deseroso bat. Azkenean azterketa moduko bat da, norbaitek aukeratu behar zaitu, norbaiten gustoko izan behar duzu, eta horrek beti jartzen zaitu toki batean besteen begiradaren onespena behar duzula, eta bai iruditu zitzaigun abia puntu polita izan zitekela, casting areto batean hastea historia, eta uste dut asmatu dugula horrekin. Gu azkenean ikus-entzunezkoetatik atoz, gu ez gara talentu berriak fikzioan, baina ez gara hain berriak ikus-entzunezkoetan, ez gara batere berriak. Eta orduan pentsatu genuen, komediarako atea ireki alzigula, bietako aktore batek eukitzea olako paper bat, umeen izar bat izatea, eta gero umeak topatzen zituenean kalean, eta ez jasatzea, ezin jasan hori ez, umeak, familiak, tal, pentsatzen genuen euki alzuela puntazo bat horrek, eta gero bi aldendu ez, bi aktore motaz, bat da holan zinematik eta datorrena, Mara oso aktore jasoago bat ez, edo sinema antzerki mundutik datorrena, bestea alderatuta telebista ez, beti horrere kastak daude, eta ikusentzunezkoen klase sozialak ere nahi genituen horre azalarazi. Mezu nagusi bat ez dakit esaten, nik uste dute nahi izan dugula pizka bat gure buruei barre egin, nahi izan dugu komediatik gauza totxoetaz ere hitz egin, baina beti ere humoretik, kontra esan ez beteta gaudela. Danok oso kanpora begira bizi garela ere bai, eta gero gure profesio honetan dauden argilun eta prekarietateak eta besteen gustoko izan behar hori, eta castingak pasatu behar izatea, eta guzti horrek ere batzutan nola baldintzatzen dituen gure jokaerak eta ze miseria txikietara eraman algaituen horrek ez, eta orduan pizka bat hortaz hausnartu, beti ere humoretik. Kameoena, casting areto batean azten ginenez, argi genuen lehenengo sekuentzia horietan nahi genuela izen handiko zuzendari bat holan kameo baten euki. Lara Izagirreri proposatu genion, Larak baiezkoa emon zigun, oso eskuzabal gainera, segurekin kameo bat normalean izaten da, kameo bat honek Larak badu presentzia 3 ataletan agertzen da, eta badu bere pisua. Eta hori kameoa bai oso argi eduki genuen hasieratik, gero hasi ginenean marrazten tramak eta pentsatu genuen divertigarria izan zitekela EITB-ren parrilla aurkezpen jai bat irudikatzea. Eta orduan oso errez genuen, esan dugun moduan, gu aspaldi lan egiten dugu ikusentzunezkoetan, eta orduan dugu harremana batekin bestearekin, eta hasi ginen deiak egiten, eta oso sorpresa ederra izan zen, ze guztiek esan ziguten baietz, zerrendan jarri genituen guztiek baiezkoa emon ziguten, eta bakoitzak badauka bere interbentzio txiki hori, eta uste dugu kolorea emoten diola, festari, eta jartzen ditu gure aktore holan oso muturreko aktoreak direnak, eta pizkat esperpentikoak direnak, batean naturalismo batekin pizkat galditzen zarela flipauta, albistegietako aurkezlea agertzen da, Andoni Kalbok zuzeneko bat egiten du, Feliz Linares barran dago, uste dugu jolas horrek grazia egiten zigun, eta bai, horrela planteatu genuen.